Kaixo, ikastaro bat aurkeztean nator, emakumearen edo amaren zaintza deitu diona. Pixkat sortu da ikastaro hau gure kontsultan, ikusi daulako trantsizio fase bat pasatzeula behin edo behinta berriz kasu hontan emakumean gorputzak, bizitzako etapa desberdinetan, bai izan daiteke haurdunaldi badalako, bai menopausia gogor bat eondalako tartean, edo beste gabe inpaktu handiko kirolen bat edo lan bat itearen ondorioz, gure gorputza zigortuta nolabait esatearren ikusi deulako. Gauden gizarte hontan ez dena azkar, dena ja, lanea buelta seitun, kirolea buelta seitun, ama perfektu. Emakume bezala izan behar deula langileak, kirolariak, forman egon politak izan, eta dana batea pixkat zaila dela. Ikastaro hontan, gure eje zentrala izangoa zoru pelbikoa, baina baita ere bat bere buruakin gustua sentitzea, horregatik postura guztia kontutan hartuko deu, ez bakarrik zoru pelbikoa. Landuko deu prebentzioa eta prebentzioa luzera begira, baina momentuan tratamentu modun izango litzateke zoru pelbikoa eta postura begira. Eta ikasiko ditugu pixkat kontzientzia korporala ezautzen, berreskuratzen aldan neurrian edo dakauna ez badeu ezautzen, ondo ezautzen, eta izango litzateke guk estipulatza dugu denbora eta gorputz bakoitza mundu bat da, ezin da denbora konkretu bat esan, baina gure ideia da, 6 bat hilabete ariketa desberdinak landuz, pixka trantsizio fase hoi betetzia. Orduan honek ingo liguke, beharra sentitzen duen momentu hortan lantzen hasi, eta 6 bat hilabetetan gai izan marko genuke, edo izango ginateke, pixkat nahi deun kirol, nahi deun lan, edo nahi deun bizimodua eramateko. Ikastaro hau zoru pelbikoan aditua dan fisioterapeuta batek emango, baina ere lankidean ereak edota bainik, eta gure asmoa da, bakoitzak astean ordu bat hartzea bere burua zaintzeko, mimatzeko, eta behar berdintsu edo antzeko azkaten beste emakumeekin partekatu ahal izateko.